mila eta lareun kilometroko gazbide bat Errusiatik Alemaniara datorrena itxasoz. Bigarren odi edo tutu hori ina dago, ia osatua, baina falta zenean Estatu Batuek mehatxua bota diote Errusiari, digute Europarrei, eta Errusiarrekin kakotxetartean Europaren oreka geopolitikoa arriskua jarriko lukeen edo zein enpresari, Estatu Batuek egite dituzten betiko zigorra ekonomikoak aplikatzeko.